Gosezaren bakoitzean txoko oro dakartzela, nik nahi gabe jolasten gara ezkutaketara. Zure begilizunak somatzen ditut kolkoan, arnas estuk hasten naiz orain ditut hilekoan. Noizbait berandutzen banaiz, dena bihurtzen da more, malko artean nabil zure platerak jasotzen. Kaleko mozorroa tabernetan azten zaizu, inorez dagoenean zuzara jaun ni esklabu. Oihu bat ez banoa, nik erabakitzen dut nork maitatzen nauen, eta zuk ez nauzu aurkituko. Askatzen naiz banoa, beldurrez egiten dut lo, etorkizuna zain da, ez naiz inoiz damutuko. Berriz esan didazu gaur, gehiegi jaten dudala, zuregatik ez balitz Jesusen ama bezala. Pare bat hile hankan, lotxagabe alakoa, zikina hula ergela, inoiz ez dut arrazoia. Bona hori motzegia da, bota duzu zakarrera, beste mutil batzuekin ezoten noan bazterrera. Gauerdian esnatu nauzu, zuzenean sartu zau mina, umerik ez baduzu nahi, arezazu bapastia. Oihu bat ez banoa, nik erabakitzen dut nork maitatzen nauen, eta zuk ez nauzu aurkituko. Askatzen naiz banoa, beldurrez egiten dut lo, etorkizuna zain da, ez naiz inoiz damutuko. Oihu bat ez banoa, nik erabakitzen dut nork maitatzen nauen, eta zuk ez nauzu aurkituko. Askatzen naiz banoa, beldurrez egiten dut lo, etorkizuna zain da, ez naiz inoiz damutuko. Oihu bat ez banoa, nik erabakitzen dut nork maitatzen nauen, eta zuk ez nauzu aurkituko. Askatzen naiz banoa, beldurrez egiten dut lo, etorkizuna zain da, ez naiz inoiz damutuko.
Otsoa ta ilargia. Yep, gabon danoi, ze moduz? Kaixo, Marina, ze moduz? Gabon oso ondo eta zu. Ondo, hementxe. Gaur pixkat, xelebre gelditu da igual transizioa, ze hori lehen komentatzen dizun bezala, ez dut jo normalean jo bideten kantua, ze bestela ustet luzeegi atzea la sarrera. Eta ustet hola, hobeto dala, pinpan, zure kantak entzun, eta egurra. Bueno, nondik hasiko gea? Zeure burua igual pixkat hori zagutaraz ezazu, eo zeintzea, eo... Vale, Marina landa naiz, Donostiarra, 28 urte ditut, eta, bueno, aspalditik idazten ditut kantak, eta aurten aspaldiko partez, kontzertu batzuk eman ditut udaran zehar, eta zorionez edo zoritxarrez, nire, bueno, hobia, ez, momentuz behintzat hobi bat delako, musika, oso lotuta dago nire lanarekin, euskal pop musikari buruzko tesia egiten ari naizelako, hortaz, gauzatek bestean izugarri laguntzen dit. Eta oraintxe bertan Palermon nago, Sizilian, tesiaren egonaldi, nazioarteko egonaldia egiten. Así que, bueno, hementxe, kaixo Palermotik. Erki. Zu gombidatzeko arrazoietako bat, gitarrista zehala aparte izan zen, hori, zure tesia oso interesgarria irutzen zait. Gainak kanal hontan, bueno, ni normalean musikakin fijatzen naiz gehien bat, de hecho, musika instrumentala kontsumitzet ia era bat. Eta, klaro, zuzean ere kontrakoa, zu letrai emate jozu pixu gehiago igual, ez? Bai, gainera da, bueno, askotan, nik ez dut nire burua gitarristatzat, bai? Niretzat gitarra da justo letrei irten bidea edo emateko aukera, ez? Bueno, hitzei melodia. Baino gitarra hori, igual, claro, azkenean zuzea multi-instrumentista bat. Zena, eta ahotsari instrumentu badalako, eta igual zure ahotsa da zure instrumentu nagusia esango dugu, baino, bueno, gitarra erabiltzeak gitarrista egite zaitu. Azkenean, ez? Bale, bueno, hori balin bada definizioa, onartu beharko dut. Bai. Baina bai, batez ere, instrumentu bat jotzen duzuenokin elkarrizketa hau izaten dudanean, beti galdetzen dut, ez? Azkenean zuek normalean fijatzen zeate gehiago erritmoetan, melodietan, doinuetan, eta nik daukat betidanik zerbait letretara eramaten nahuela. Ez dut esan nahi beti abesti batetik gehien gustatzen zaidan dimentsioa letrak direnik. Baina orokorrean nahi gabe horri erreparatzen diot. Noski, hombre, azkenean letrak ere badauka musikarekin zerikusi hori, ez? Behintzat logikoa da, ez dakit, akorde menor bati, emozio batzuk ateratzen zaizkio, eta akorde maior bati, edo progresio bati beste erabateko letra, ez? Azaldu nizun, pixkat lau atal bezala dauzkala gitarrizketa honek, komposizioa, teknika, gusto pertsonalak, eta gero euskal musikari buruzko elkarrizketatxo bat. Eta orduan, jaki komposizio kontuak ina hasi gehala pixkat, komposizio galdera batzuk ingo izkizut, agian pentsatuko zu, ze galdera xelebre da hau, baina, bueno, nik dauzkat hemen galdera pila bat, biala, hori, esango dugu nahiko estandarrak, eta gero bakoitzan arabera, ungo gea. Orduan, zuk imaginatzet lehenengo letra komposatzezula, ez? Aldrebezka da. Normalean letrekin hasten naiz. Batzutan melodia bat atorkit burura, eta lehenengo akordeak bilatzen ditut edo, baina normalean ez letrak izaten dira. Ados. Bai.
Eta orduan, eta melodia aldetik, lehenengo melodia ateatzezu, edo akordeekin jolasean aizeala ateatzea melodiak. Nola izatea prozesua? Prozesua izaten da, normalean, bertso bat etortzen zait burura, bertso bat edo estrofa bat edola, idazten dut, eta gehiago etortzen balin bazait jarraitzen dut, eta bestela gitarra hartu, akordeak bilatu, ze erritmoa edo normalean ateratzen zait erresago, baina bueno, akordeak bilatzea eta zailagoa da. Eta akordeak ditudanean, orduan etortzen zait inspirazioa hitzekin jarraitzeko. Ados. Baina orduan, ja buruan eukitzezu melodia bat. Bai. Bertsoak normalean etortzen zaizkit. Ez beti, baina gehienetan etortzen zaizkit kantatuak. Ados. Uste lehenengoa zehala etorri dena horrela konposatzeuna. Besteak esate dute, normalean egite dute dena, lehenengo musikain, zenola behaiek agian zu baino instrumentistagoak dieneo, eta geho ja gerokoak, esan nahi dute. Zu bakarlaria izan da gainea, imaginatzen ez dezula inungo gatazkaik izango inorekin, igual zure buruarekin batzutan zer gustatzen zaizun, edo zer konposatu nahi dezun erakitzeko orduan. Gatazka asko ditut. Agian pertsonalak dira, o barrukoak dira, ez? Baina, bueno, adibidez, duela urte batzuk feminismoari buruz gehiago ikasten jo nintzen enean, konturatu nintzen nire kanta gehienek hitz egiten zutela maitasun erromantikoaz. Eta orduan hor nahita egin nuen saiakera bat, ez beti, batzutan ateratzen zaizkit oraindik, ez? Eta barrutik ateratzen den gauza bat da. Baina bai egin nuen saiakera bat, nahita bilatzeko beste gai batzuk kantatzerako orduan, eta idazterako orduan. Hori gatazka bat izan zen, eta bestela, badaukat baita, errima errazak saiesteko, bueno, saiakera bat, ez? Edo ez ditzatela izan kanta guztiek, ez ditzatela izan struktura berbera, edo hitzak ere, kanta honetan hitza erabili baldin badet, beste honetan saiatu ez erabiltzen, horrelako gauzak. Horrek asko aberazteu azkenean nik uste egin dezaket mundaena, ez? Azkenean nik uste hori hau nere iritzi pertsonala da, eta gero ja igual euskal musikakin deizkitan azte geanean iritsiko horra, baino errepikatzea askotan formula bezala erabili daiteke ondo funtzionatzen badu, baina igual luzera begira zuk iritzuzatzu nekagarria izan daitekela edo horregatik egitezu edo bai. Zeneri ere nekagarria egiten zait. Adibidez, Palermo nagonetik hasi ditut 4 kanta. Ilabete daramaten hemen, hasi ditut 4 kanta, bat amaitu dut. Beste bat erdi amaituta dago, baina egitura oso errepikakorra egiten zait. Orduan hor nabil bilatzen beste akorderen bat sartu, edo zubi bat gehitu, edo ez dakit, hori. Eta azkenean nik ez daukadanez teknikoki gaitasun handirik ez da. Ez, eta ez daukadanez inor nire alboan zein galdetu, zer egin dezaket hemen, gauza horiek nahiko zaiak egiten zaizkit. Eta orduan askotan abesti bat idazten dudanean izugarri gustatzen zait, eta 2 aste beranduago entzuten dut, eta esaten dut, Marina, oso errepikakorra zan, ja, bueno, hori... Eta igual esan. Eta igual egiten dudana da, abesti horrekin aztu, baina bertso bat edo estrofa bat gustatu balin bazait, kanta berri batean jarri. Zen nik ez dudana lortzen da, kanta bat ja eginda dagonean, hori desegiten astea, baino egitura berberaren gainean, ez nahiago dut. Aztu, zati bat gustatzen baldin bazait, beste kanta berri batera eraman. Ados. Ez que komposatzea zaila, esan nahi dut. Esan dezunean kanta bat egizula eta handik 2 astera pentsatzen zula, ze gaizki edo ez zait gustatzen, edo ez zait hainbeste gustatzen, hori nik uste sortzaile denoi pasatzen zaigun zerbait dela, ez baldin mazaude, ez dakit, ez que nik uste kriston egoa baldin mauka zure duda horiek normalak direla, baina igual adibidez, zeure gureakin kriston konfiantza baldin maukazu, egitezun dena ondo irutzen zaizu, ez, baina ne hori bai irutzen zaidala
sortzaileak gehieno daukagun sindrome bat, edo el síndrome del impostor bezala esatea baita, ez? Baina azkenean, nik esate dizut, nahiko gustatzen zaidala zure rolloa, ez da nere rolloa, baina irutzezak baukala sentimentu hori, ez? Eta ahotsare oso ondo, egia esan, así que alde hortatik zorionak. A ber, hemen beste galderan bat behira. Imaginatzet beti afinazio berdina erabiliko zula, ez? Mi estandarra. Bai. Bai, etzea, ez tezu probatu 6. soka mugitu eta holako ezer, dena normal. Vale, perfecto. Ez, nahikoa Palermon gitarra erostean izan nuen odisearekin, eta sokak puskatu zitzaizkidala, eta ez zebilela, eta, bueno, ez. Kontatu lasai, Bueno, Wallapop bezalako aplikazio baten bidez... Da denoi. Ez que txatakin hitzin behar detarte hemen, orduan ez taila da batzutan, ez du izketan nahi eta nik kaxo esan nahi diet, orduan... Vale. Barkatu, segi. Lasai. Hori, Wallapop bezalako aplikazio batetik aurkitu nituen gitarrak, eta horregatik ez nuen nire ekarri hona, ze merkeagoa zen hemen bigarren eskuko bat erostea, Donostitik nire ekartzea baino. Baina iritsi nintzeneako salduta zeuden, beste bat bilatu genuen, bueno, auzo hemengo hiri hau nahiko handia da, eta joan behar izan nuen auzo batera, bueno, oraindik hiria ezagutu gabe eta adi ibili beharrekoa, ez? Bai. Eta agertu zen tipoa, esan zidan berarekin juteko zakin nora gitarra hartzera, baizea, ez esan nion, ez, hemen itxoingo zaitut, eta ekarri zian gitarra sokari gabe. Eta ni desesperatuta nengoenez, zenera matzan 10 egun gitarra bilatzen, ero moduan, esan bueno, berdin zait. Erosi nun, eta, bueno, hortxena bil. Eta gero, sokak aparte erosi berko zenitun, imaginatzet. Bai. Badago, ez, monoa, en plan, gitarra jotzeko monoa, egun batzuk jo gabe zaudenean, edo pasatzen daizu? Aspaldi ez hitzaidala pasatzen, bueno, eske nik izan ditut garaiak, nik lehenengo gitarra 15 urterekin izan nun. Ados. Eta montaña rusa bat izan naiz musikarekiko, pasa ditut urteak iaia jo gabe, ezakit igual, 3 hilabetean bitan jo izan dudala gitarra, eta adibidez azken urte terdian, konfinamendutik, desente erabiltzen dut. Eta hemen pasa dudan hilabetean, gitarra daukadanetik iaia egunero jo izan dut tarte hon bat. Azkenean, musikoak ez diren egibuel ez dute ulertuko, baino desahogatzeko emate izun bide hori kristona da, Neire kristona, irutzen zait. Nola instrumentu batekin eukileik ezun, olako... Harremana. Bai, harremana. Harreman estua edo, bai. Bai, hori da. Eta gainea hori laguntza izula zure kasuan gainea letrak eta askotan zure bibentzitatik datoz, ez? Egointzat sentitzezun hortatik kantatzezu eta hortak ere imaginatzet asko balioko izula, ez? Jo, niretzat terapia modukoa da askotan kanta bat idaztea. Ze batzutan, ez beti, kantu batzuek ez dute zentzurik, eta gainera, hori, nik ere letrak azertzen ditudan ez tesian, ez, konturatzen noa, inoiz ez edin dezu jakin, galdetu ezean, ez, baina interpretazioa egitean, bueno, hor dago. Baina, nire kantu batzuek agian ez dute zentzurik, baina gehienak badatoz bizi edo sentitu izan dudan zerbaitetik, eta... batzuetan etzea gai zerbait ozen esateko, edo etzea usartzen edo, eta batean, edo inkluso etzea kontziente, ez? Eta batean letra bat ateratzen zaizu, eta esaten duzu, ostras, hau sentitzen nuen, eta gauzak kokatzen laguntzen, niri behintzat gauzak kokatzen laguntzen dit, eta osasungarria egiten zait. Baukazu asmorik diskoren bat egiteko edo behin ja kantu batzuk juntatzen dituzunean edo? Gustatuko litzaidake, egia esan, baina horretarako behar dut jendea nirekin jo eta grabatzeko. Claro, bai, hori ala da.
Hori seguruenik Euskal Herrira itzultzen naizenean pilak jarriko ditut. Hemendik deialdia norbaitek lagundu nahi baldin badit. Hombre, nik ez dago hemen, ez dut beragatik hitz egingo, baina grabatzeako orduan badaukat nik lagun bat hemen gitarrizketatik pasazena, eta tipoa desente gustatzen zaio. Hombre, ez dauka estudio profesional bat, baina igual indezakezu ez zer. Bai. Aukera bezala. Bai. Askotan igual, claro, zu baina bakarlari izan da, ez da berdina igual talde bat zeanean, eta indezakezunean pote bat edo, ez? Grabaketako. Claro, azkenean zu zeuzea, zeure gitarrakin, eta diskoak grabatzea ez da merkea. Hori bakigu, ez? Baina, bueno, zu behintzat momentuan sortzen naizea, eta hola, ez? Bai. Eta disko bat... Baditut kantak, Baditut... Ze gainera aurkitu ditut pare bat, igual duela 10 urte idatzi nitunak, eta uste dut hoiekin ere batzuekin zerbait egin daitekela. Bai, seguru. Por cierto, txatean dago norbaitek edo zer galdetu nahi badu, komentatu nahi baldin badu, badakizue, txata hortako da hola. Resiba sartzen naiz. Bueno, konpostatze aldetik ez dakit, igual, zedose gehiago esan nahi dezu, edo... Adibidez, akordeen aukeraketa eteako orduan aleatorioa da, edo belarria egin egitezu, edo... Hasieran belarriak egiten dut, baina gero bai bilatzen ditu dela. Nik gitarra bakarrik urte betez ikasi nun. Hordaz, nire maila oso oinarrizkoa da, gainontzeko guztia nire guzti ikasi dut. Baina beti saiatzen naiz, bertsioren bat jotzean, nire etxean gustatzen zaitu abesti bat gustoko alin badet, bilatzea ditut akordeak, ez? Bai. Eta baldin badira oinarrizko akordeak, baino bat berria alin bakan niretzat, gero askotan saiatzen naiz berri hori sartzen nire hurrengo kantan. Ados. Ez dut komentaristak cejilla edo barra akordiek, ez dakit ze esan nahi duen, baina nik bai ikusi zaitu dela cejilla akordeak egiten bideon baten edo besten. Bai, bai, baten. Bai, ez. Hori, ez da hain maila oinarrizkoa, esan nahi dut, ez da erresa, eta nik esate dizut, igual gitarran gehiago ibili naizela, baina, eta gero baita, ritmoa eramateako orduan, ze moduz, iruditzen ritmo desente ona daukazula. Zakit. Ez que nahi oso zaila egintzat beti, eta bestea, oso zaila. Iruditzen zait... Ez que, nire adibidez, nire izugarriko esaten zaita ahotsa kontrolatzea, gitarra jotzen dudan aldi berean. Izugarri. Bai. Baina... Bai. Orduan zure kasuan ahotsa izurratzen zaizu, gitarra izurratu beharrean. Ez dakit esplikatzen nahi zen. Bai, segurenik bai. Edo behintzat iruditzen zait gutxiago nabaritzen dela. Claro, gitarrakin, claro, ahotsa azkenean izan da zure instrumentu nagusia esango dugu. Ja. Bai. Etorri da, justu esan dizuten Akerbitz, etorri da upa artistak, zen moduz doa dena, galdetzeu, dana ondo, Akerbitz, zen moduz zeu. Mentxe, azteko gitarrizketan. Gaur, txatean zaudenak momentuz betiko gitarrizketa bat ikena egia, baina gero ikusiko dugu haber ze putzutan sartzean. Marina, hori, euskal pop nahiko garaikidea ikartzen nahi da, ez? Azken 30 urteak. Azken 30 urteak, eta hori letretan finkatzea gehien bat. Letretan analizia, bai. Ados. Aiora sartutza dugu, aiora probatxoa, eta esateu gitarra eta hotxa batera egitea kostatzen zaizu, baina egin dituzu biak modu separatuan, hau da, abestu duzu noizbait beste norbait jotzen duela? Bai, Bartzelonan aritu nintzen Amaia Giralt nire lagun batekin, bera ere donostiarra da. Ados. Eta 2 kontzertu eman genitun, bat Euskal Etxean, Bartzelonako Euskal Etxean, eta bestea La Harmonia izeneko espazio batean, eta Izaroren teloilariak izan ginen. Earki. Elegante, Bai, eta hor bai, kantaren batean berak jotzen zuen gitarra, eta besteren batean nik, hortaz, bai. Eta hobeto imaginatzet, ez? Errexago, azkenean gauza baten bakarrik zentratze hori. Nik uste hori, askotan kantautorei, bueno, bai, kantautorea zute, kantautorea sin más, baina jota kantatzea batea, nahi oso komplikatu egite zait.
Iruditzen zaidala, euki behar dezula koordinazio desente. Bai, claro, aldatzen da ere, ez? Ze beste batekin jotzen dezunean oso adi egon behar dezu bere ritmora, noiz Claro. hasten den, noiz sartu zu, zerbait gertatzen baldin bada, kudeaketa agian zailagoa da, zu konfunditzen baldin bazea, zuk zeuk erabakitzen duzu, edo geratuta berriz hasi, edo ezer gertatu izan ez baliz bezala eginez, Bai. hori talde batean edo beste pertsona batekin zailtzen da. Pixka teknika aldetik, igual, claro, gitarra teknika askore igual ez dituzu ezautuko, baino ze tipota jotezu gitarra, hau da, arpegioak erabiltzituzu gehiago igual, edo gehiago zea akorde osoak gora eta bera, ados. Bai, ze arpegioak ikasi nun eskoletara juten nintzenean ikasi nituen, baino gero kantatzea horren gainean ezinezkoa egiten zitzaidan. Igual baita, esan. Bota lasai. Ez, igual akorde osoak jotzeak koltsoio bea bezala mateiola igual ahotsari, ez? Eta arpegioa politia gehatzea, baina igual ez dauka inbesteko indarra, esango benuke. Bai, baliteke. Eta azkenean nirezat gitarra beti izan denez, ahotsari laguntzeko modua ez gitarra jotzea, azkenean nire intentzioak gitarrakin hasi nintzenean hori izan. Nire kantei melodia jartzea eta ikusi nunean akordeekin nahikoan ekala, hor geratu nintzen. Noizbait ikasi nahiko nuke, baino ez da nire helburu nagusia ez da. Claro, azkenean, bai, zuk hori, zure helburua kantatzea baldin bada, eta akorde minimoa jakinda egin albaldin badezu etzea ez dara. Eta ahots klaseak hartzen egontzea edo egin dezuelako zerbait? Hori egin nahi nuen aurten, baina Palermona etorri naiz hortaz. Urtarriletik aurrera begiratu beharko dut. Ja. Hombre, nik ustet oso ondo abestezula iruditzen zait, eta nik ustet igual azaldu halko dizutena dela teknikak identifikatzen eta horrelako gauzak, en plan, ez dakit, hau egiten duzun hau, ez dakit zer da, eta zuk esan, hemendik aurrera badakit, vibratoa sartu behar dudala, edo dena delako teknikak, ez? Bueno, eta arnasa, adibidez. Arnasa, bai. Arnasa, ni komunikazio ikasi nun, eta aparte ikastaro batik nun jendaurrean hitz egiten ikasteko eta hor bai landu genuela arnasa, sabeletik, biriketatik edo eztarretik, ez? Eta geroztik hobeto kantatzen dudala uste dut. Horrek lagundu zidala, ze nik orain eztarritik hitz egiten nahi naiz, eta nabaritzen dut eztarria urratzen nahi zaidala. Baina kantatzean lehen uste dut horrela egiten nula. Eta orain saiatzen naiz sabeletik mantentzen arnasa, ez? Eta hola, gainera, gehiago luzatu dezaket esaldi obertxo bakoitza. Eta hor mantendu, doinuan mantendu. Ados. Ondo, pixka nahi batzuk gusto pertsonalakin hasiko gea. Vale, hor egongo da, bueno, lehenengo saltza hemen, eta bigarrena... Ez, a ber, saltza, ez, sin más. Oin da, zuk zeure gustoak esan, ez dauko beti zertan deno gusto berdina euki, azkenean... Claro. Ez dakit, bai, munduan gauza asko daude, estilo asko daude, eta azkenean zurekin zurekin bat egiten duen estilo hortan egotea, normala da, ez? Nik uste hor gero sartzen dela, hori, mainstream versus underground borroka hori, baino gusto pertsonalakin hasteko, adibidez, diska gogokoena edo baukazu? Diska bat. Bakit galdera oso kutreak direla, baino azkenean batzuk badaukate, nire diska hau da, tal. Extremo duro, diskoa zein zan, segundo movimiento, diskoaren izena... Ez daukat ideaik, extremo duro esan nahiko gutxintzun. La ley innata, bai, la ley innata. Ados. La ley innata horrela disko bezala, ni naiz gehiago kantak diskoak baino. Baino la ley innata diskoa... Orain iritsiko gea horrare, lasai. Vale. Esategu...
Bai. Zer, ez esan. Ez lasai bota? Ez, esateula aiora probatxoak beto bakarra zutagar dela, eta zutagar eta zer gehiago den galdera, bueno, bakizu, hemen txateko kontuak. Eta Aker bitzek esaten du, esan duzun hori oso garrantzitsua dela, eta diaframaren kontrolak ahotsaren gauza garrantzitsuenetakoa dela, bai ahotsaren kontrola eta baita soinua hobetzeko ere. Bai, guztiz ados, ondo. Badukazu talde gogokoenik? Ezin baduzu bat esan, utziko dizut 3 esaten. Eske botako nauzu, hemendik. Ez. Cerrar. Taldeak garaika aldatzen joan dira. A ber, niretzat adibidez, oso esanguratsuak izan dira nire identitatean, The Beatles, txikitan etxean entzuten genuelako, eta inglesa ikasi nuelako beraiei esker. Osea, niretzat musika izan da hizkuntzat ikasteko aukera ere, eta horregatik beti saiatzen naiz jendeari hori transmititzen. The Beatles, eske zer berri txarrak, N7, Zetak, La Oreja de Van Gogh, ja lau esan ditut. Bueno, ondo dago. Baina, bueno, ikustea baita nahiko estilo diferenteak entute dituzula, ez? Igual bai popean gehiago zentratzezea, baina estilo ezberdinetako gauzak entzute dituzu, ez? Bai. Ben, esateu Ikijiksek, Tibaltentzat hau tolerantzia lantzeko ariketa oso on bat dela. Eta komentaristak esan du, bulego esatea baino hobeto. Eta sentitzeat komentarista, baino Marina bulegon fanaek. Marinei bulego gustatzen zaio. Ezta? Asko gainera. Nahi, nik bulegoi buruz talde bezala etzait asko gustatzen. Esan nahi, ez dakit. Eta beraiek ezautu ditut, zen ni askoitiarra naiz bait, eta beraien herrikoa naiz, eta ezautu ditut. Eta ondo mate naiz, ez daukat kriston erlazioa, baina ondo mate naiz. Baina estiloa edo ez dakit, ez nau komentzitzen, baina bai esan behar detela entzun ditu dala, eta ez direla gelditzen betiko, ez dakit, betiko musika komertzial simplean, bai notatzeutela badagola hor, badidez N7 bat dezela, ez? N7 bere garaian igual, esate Aimarrek gutxiagoatik berai kutsillo batean niola, labana batean niola. Baina hori, iruditzen zait, bulego eta adibidez N7 bat eta undergroundetik begiratuta igual askotan oso gaizki bezala ikustita daudela, baina gero fijatze baldin mazia musikari bezala onak diela. Blan, ezin dezula esan musiko txarrak dira. Esan dezakezu ez zaizula gustatzen, hortan erabat adoz nago, baina musikari txarrak ez dira. Niretzat orokorrean musikak zerbait sentiarazten baldin badizu, esan dezakezun gauza bakarra da, zuri oniri, ez zait gustatzen, ez? Hori da. Ez da zilegi niretzat esatea zaborra dela, ezer. Eta ez dute bulegotak N7gatik esaten, baizik eta orokorrean, ez? Kaixo, Arkakuso egin digu 14 pertsonako raida, eta Arkakuso egon da 12 orduz, zuzenean Twitchen, eta Arkakuso, juntzaite hoera. Esan nahi, eskerrik asko raidagatik, baina juntzaite hoera, ja. Ze egongo zea 8 inda. Eta kaixo Arkakuso partez zatozen guztioi, hemen txegaude Marina eta biok izketan. 12 ordu esateute. Hori, Arkakuso, aupa. Kaixo ibila. Egon justu eta horri da jende guztia. Baina bai, ze esaten nahi zinen. Hori, azkenean musikak zerbait sentiarazte baldin badizu, hor gelditzea, ez? Bai. Nik bai, lehen asko egiten nula, eta orain batzutan igual pasatzen zait, baina ja ez hainbeste. Hori mierda bada, edo hori da, zaborra dela, ez? Baina gero konturatzen zea eta, igual ez zaizu gustatuko, baina lan bat da horatzean, regetoi kantu nazkagarri baten, eta nik regetoian kontra daukat desente, gehi bat errepikak horra ite zaidalako. Baina hor dago produktore bat, artista bera edo dena delakoa, orduak sartu izkiona, nahiz da betiko tunpatun izan, hor lan bat egin dutela, ez da, nahiz da zuri ez gustatu, nik
uste errespetatu beharra daola. Eta igual arazoa dago marketingean, edo kapitalismoan en general, o ez dakit, ez gai oso komplikatua da igual, ez? Arazo asko daude, nik uste dut, orokorrean. Ze beti ez du arrakasta lortzen hoberenak, baizik eta askotan, kontaktu gehien dituenak, edo behar zuen momentuan, behar zuen lekuan zehonak, eta beste edozein industriatan bezala, musikaren industrian gauza batzuk ere ez dira zilegi. Noski. Esategu aiorak arazoak dago kapitalismoan en general. Hori da. Jazta. Hemen bukatzen da elkarrizketa, ez? Ez que... Nahi, azkenean hori da, gainaztuk esatezuna da. Ez du beti onenak triunfatzen. Hor bere garaian nik eukinun, egin un bideo bat gazteai erantzuten bezala Julen Telleriakin Twitterren egon zen movida ura eta gero. Ez da egit hori itxezean. Bai, sonatzen. Esatezula hori, gazteak jarri behar duela interes orokorreko musika eta gaztean Miley Cyrus eta bar entzun behar direla eta bar. Eta berez ez nago horren kontra, baino, gauza da, eske, ze behar dauka gaztea bezalako irrati batek adibidez, Miley Cyrusi propaganda egiteko, Miley Cyrus ja artista hain handia izan da, ez? Baina, hor beste gauzatean sartzen gara, eta gaztea sortu zen ere jende gaztea bere ganatzeko, urbilarazteko, ez? Eta euskaraz kontsumitu zezaten. Baina zuk euskara erabiltzen ez duen pertsona batik jartzen baldin badiozu denbora guztian, Mikel Urdangarin, Bulego eta Olatz Salvador, ez da jarriko gaztea entzuten. Baina baldin badaki irrati horretan Miley Cyrus, Dua Lipa edo Nati Peluso ere entzun ahal izango dituela, kanta horiek entzutera iristeko euskara entzun du esatarien ahotsetan, ez? Bai. Iruditzen zait hori ere kontuan hartu beharrekoa dela. Duda gabe hori ulertze dut, esan nahi dut. Eta, lehen momentutik esan nun, hori, azkenean gaztea euskaraz dela, eta oso, nik uste, entretenimentu saio bezala eta nahiko ondo daudela, esatezu, kotxean zoazela, edo lanean zaudela eta bar. Baina, eta ez nago musika internazionala jartzean kontra, oain momentu honetan ez, baina nik Iron Maiden entzutet eta musika internazionala entzutet eta ez dago arazorik. Baina bai irutzei dela igual, proportzioa pixkat behiratu berko litzatekela, ze irutzeit euskal taldeek daudela nahiko isilduta. Eta hori, eta komentaristak esateguna adibidez, 3 grupo horiek aparte beste 3.000 grupo daudela, eta hor, betiko duda da ez, nola iritsi zaitezke adibidez gaztea baten sonatzera euskal musikaria izan da. Hori beste kontu bat da. Eske kontu asko daude, eta igual nahazten nahi gehiena. Ez, eta hor ere esan dut ez, kontaktuen asuntoa, eta ez bakarrik gazteagatik, beste euskal kulturan edo beste edozein erakundeetan ere gertatzen da, ez? Oso ona baldin bazara, seguruenik norbaitek deskubrituko zaitu. Eta hortaz, zure musika jarriko du. Baina top 3 ez baldin bazara, hor ze aukerak daude. Eta hori da zaiena. Ja, esateko aiorak gaztearekin eta orokorrean EITB-rekin arazo bakarra ez dela hizkuntzarena, ze kulturalki ere espainieranzko desenteko joera daola eta hori ere telita esateko aiorak. Eta hori egia esan ETB-en orokorrean gertatzen den gauza bat dela esango nuke nike. Zakizuk nola ikustezun? Nik ikusten dut, ez dut esango ni bat natorren ala ez, baina jende asko dago kultura espainola badaukana. Ja, eta jende asko hori interesatzen zaio. Eta orduan, ETB-tik esango dizute hori interes orokorreko zerbait izan daitekela. Bai. Orduan, ezagit,
eztabaidatzea dagoen. Osea, ez dut esaten ni bat natorren ala ez, Osea, niri adibidez bai iruditzen zait musika internazionala jartzen baldin badezu, estatala ere jarri beharra dagoela. Jarri beharra. Jartze dute, bai. Interesagatik, ez? Musikari Bai. onak daudelako Espainiar estatuan edo Frantziar estatuan ere. Mhm. Baina, bueno, hor, orekak eta zeini eman espazio gehiago eta zeini ez? Imagen ez dut Programa bakoitzean. ez dela erresa izango, en plan, gu kritikatzea oso erresa da, eta kritikatzen deno geha honak, baina gero igual barrutik ez da igual hain erraza izango. Ba hori, zuk esatezuna, zeini eman espazioa, zeini ez, nola erabaki hori, ez? Baina nik uste... Bai, eta orduak daude azkenean, eta ohiturak, ez? Entzuteko ohiturak, eta hor ba oso aztertua daukate ordu tarte bakoitzean gutxi gora bera ze profilek entzuten duen irratia, ze programa sartu, ze musika mota jarri saio bakoitzean, zenbat aldiz errepikatu kantak. Esateu komentaristak eta entxufismo pixkat ere bai, Eta esateu, bueno, Aimarrak esan du gazteako buzoian zure diska eta sobre potolo bat utzi ezkero jartze zaituztela. Eta ikijik esateu trap musikan argi ikusi dula, eta lehen barkatu Iker galdera bat egin zuretzako, baina esango izut. Baina hori esan du trap musikan argi ikusteula kapitalan logikatik kanpo sortzean zerbait izan dela, hau da trap musika hori genero urbanoa esango dugu, baina nola behin ja hori undergroundik mainstreamera pasatzen danean, ba, kapital horrek xurgatzeula, ez? Eta bertako sortzaile gehienen aspirazio motagatik esateu. Ez dakit oso ondo ulertzean, baina... Bai, baina hori nik Euskal Rock Erradikala, osea, ni ez naiz aditua Euskal Rock Erradikalean, ez da ere gutxiago ere, baina irakurri ditut hainbat liburu eta hainbat artikulu garai horri buruz, ez? Eta aditu askok esaten dute, ikerlari askok esaten dute, hori ere gertatu zela. Zerbait alternatibo bezala sortu zen zerbait, azkenean zirkuito komertzialetan sartu zela, hortaz, euskal musika popularra, 80. hamarkadan, Euskal Rock Erradikala da. Bai. Hala izan zelako, osea, gehiengo batek azkenean entzuten zuen musika estilo bat, mugimendu bat izan zelako. Bai, ulertzen. Eta hori azkenean traparekin gertatu da, baina gertatu zen ere duela, zenbat urte, duela 40 urte. Hombre, nik uste hori baita estilo ia gehienekin gertatzea ala, ez? Normalean estilo berri bat azaltzen denean, beti da underground hasieran. Ba, adibidez, ez dakit, 50. hamarkadan estatu batuetan jazza zen mainstreama, eta gero handik urte batutera rock and rolla etorri izan, eta gero rock and rolletik metala, hard rocka, gero beste gauza batzuk, teknoa, ez dakit azkenean, bai egia dela musika beti izan dela, hori, ez dakit, igual ez da gurpil bat, baino bai dela beti gauza berri bati paso utziko dion zerbait, ez? Bai, bueno, hor bi gauza esan nahi ditut. Alde batetik, askok esaten dutela ere dena asmatuta dagoela ja musikan, eta sortzen diren gauza berriak ere jatorri batetik datozela. Osea, ez dela zerotik hastea, musika estilo berri bat sortzen denean ez dela zerotik hasi. Ados. Eta, beste ahaztu egin zait. Ahaztu egin zait. Lasai. Ea gero datorkidan berriz. Ados. Pixkat ja nik uste biok geundela gogoz gai hauetan sartzeko, berez oraindik gusto pertsonalarekin amaitu gabe geunden, baina ja ziea hori euskal musikan egoeratik eta orduan pixkat lehen gora itzultzeko pixkat berriz lasaituko dugu ambientea, ez geha asko berotu baino. Eta adibidez, esan dugu diska gogokoena esan duzu Extremoduroren oin neuri aztu zait. La Ley Innata, eta talde gogokoenetan aipatu dituzu La Oreja de Van Gogh, Beatlesak, Ken Zazpi. Bai, bueno, Extremo ere. Kanta gogokoena badaukazu? Kanta bat, edo bi edo hiru. The Beatlesen While My Guitar Gently Weeps. Vale. Bertsio akustikoan. Ados. Eta La Oreja de Van Goghen Geografia, segureni. Eta...
azken urte tapikoan igual Anariren minaren funtsa. Mm. Jon Maiak idatzia dela uste dut. Ados. Eta horiek aukeratu dituzu zergaitik? Lan adibidez? Ba... geografia nire bizitzan egon delako betidanik. While My Guitar Gently Weeps etzen izan, ez da abesti ezagunenetarikoa, ez da? Ez. Eta orduan ez da nik entzuten nuen lehenengotarikoa, baino sakon jozidan. Eta gero minaren funtsa lehenengo entzun nion Eneritz Furiaki Euskal Etxean, Bartzelonako Euskal Etxean eman zuen kontzertuan. Gerora deskubritu nuen Anarirena zela, lehenengo jatorrizkoa. Eta konfinamenduan etengabe entzuten ibili nintzen kanta hori, eta hileak tente jartza dizkit kantak. Eta ikasi dituzu kanta horiek? Bakizkizu jotzen, entzuteko nahiago dituzu jotzeko baino. Nahiago entzun. Geografia bere garaian bilatu nituen akordeak, baina esango nuke bizpairu ez nekizkila eta esan non paso. Hori asko gertatzea, bai. Hori normala da, grande, zer da hori? Zer da akorde hori? Esateu, Aimarrek Gary Moore, eta oain txintera unaiz Harrison eta Moorek jotzen zutela kanta hori. Ni pentsatzen Gary Moorena zela. Ba, ez dakit Aimar, ez daukat ideik. Uste dut Harrisonena zela. Ados. Bertsio akustikoan berak kantatzen du ere. Baukazu akorde favoritorik edo? En plan, gustatzen zait akorde honek nola zonatzeu. La menor. La menor. Vale. Bai. Fácil, sencillo eta familia guztiaren entzateo ezakit. Bai, nire burua beti juten da la menorrera. Bai, la menor oso akorde mitikoa da horreko horren, bai. A ber, eskemen galdera pila dauzkat eta betira inez begira, en plan, a ber, zein egin aldiot, zein ez. Zer, adibidez, zuk ze estilo edo esango zenuke lantzezula orokorrean? Nik jotzen dudanean? Bai. Eski kantautorea, baina kantautorean denetarik sar daiteke ere. Claro, baina igual, ez dakit poperoa gozea, adibidez folk, kantautoren rollo barruan folka ere desente ikusten gauza da, baina igual etzea hain folkia, ez? Gehiago zoaz... Popa izango litzatekeela, bai. Popa edo... Batzutan oso zaila da klasifikatzea, Bai, hori ere bai. Ez bakarrik zure burua baizik eta ere entzuten duzun kanta edo talderen bat. Esateu komentaristak berai la mayor gustatzen zaiola eta ikirriksi sol mundu guztik bezala. Zeatik hasi zinen gitarrakin? Gogoratzetea momentu hori, blan, gitarra gotzen hasi nahi dut. Bai, nik lehenengo kanta idatzen 13 urterekin. Eta pasan ditun 2 urte kantak idazten, eta esan nun bapatean, kantatu nahi dut, baina zentzu pixkat izan dezala, ez? Eta orduan eskatu nun nire lehenengo gitarra. Eta gitarrarekin batera klasetara apuntatu nintzen. Baina inoiz ez nun asko sinetxi merezi zuenik. Hau da, nire gelatikat kantatzea, ez? MySpacen nitun kantak. Gainera duela gutxi idatzezean kuadriako baten aizpak. Esateko, bere urtebetetzean zorion duen eta esan zidan. Aprobetxatzen dut gogorarazteko, inoiz ez dela une txarra MySpacen zenituen kantak bilatzeko eta nire bidaltzeko. Eta bilatu nituen, baino ez daude. Ez daude, ja. MySpaceko guztia desagertu da. Ze pena. Bai. Galdetzu Aimarrek ea klasek askotako balio izan dizuen, ala gehiago autodidakta ozean? Klasek balio izan zidaten jakiteko nola jotzen zan gitarra bat, zen nire lehenengo impulsoa edo izan zen alderantziz hartzea. Gauza gehiago egin berdin badira eskuinarekin, ze eskurekin egin berdia gauza gehiago, ozein esku mugitu berdezu gehiago. Ni eskuina naizenez, eskuinarekin nahi nun, intuizioa hori izan zen. Eskuinarekin jo nahi zenun, hau da, ezkerrakin nahi zenion eman gora eta bera?
Bai. Esateu Fatlichik berak ebaietz. Baina ez uste hori beste gauza batetik dela berdindu. Ba, nik uste berdina pentsatzen nula, en plan, eskuina baldin mazea, hau erabili behar duzu behatzak moitzeko, ez? Baina geho konturatzen zera, ez. Eskuina baldin mazea, eskuinakin joi merdazula. Bai. Baina, bai, asko lagundu ziaten, baina klaseak nahiko garesti ziren, eta onartu nindutenean, batean, kurtso erdian, onartu ninduten musika eskolan, publikoan, Donostikoan, bertara pasa nintzen, zorionez ordezko bat zegon, gaztea oso jatorra, baina hurrengo ikasturtean berriz zegoen, berezko postua zegan irakasleak, eta derrigortu nahi ninduen solfeoa egitera. Eta, klaro, nik 16 urterekin nahi nuena zan, The Beatlesen eta Marearen kantak ikasi, Claro. Eta ez solfeoa egin, eta utzi nun. Solfeoa kriston puta da. Nahi dut. Ez dakit, pereza emateu. Ulergarria. A ber, niri gainera etzian bizitzak ematen, astean behin gitarra, bi egun inglesa eta beste bi dantza, bizitzarik gabe geratzen zea. Claro. Ja, azkenean hainbeste gauzatan zaudenean, ezin diozu denbora gehiago eskaini, ez? Ja. Bai. Baukazu anekdotaik kontzertu batekoa edo? Takit. Graziosoa izan daiteke, zeure bibentzi pertsonal bat izan daiteke. Bat, eta izan zen, Izaroren teloilaria izan nintzenean, Amaiarekin. Nik esan dion, kaixo, Marina naiz, ezagutuko nauzun, Izarok nire karrera berbera ikasizun. Eta esan zean, nola zaitut ezagutuko irakasleek zure lanak jartzen bali mazituzten adibide bezala. Ez dakit onera edo txarrera esan da hori, Ez, onera esan zian, baina klar, nik gehatu nintzen, en plan, ama, mundu guztiaren aurrean, Marina la empollona, eta hemen orain jozazu. Ja, baina bestela, esperientzia ondo, ez? Bai, oso jatorra. Eta, oso gustora. Bale, badago galdera bat egitenera guztiei, ez daukazu zertan erantzun, baina honek egin godet, zenbat diru gastatu duzu gitarratan? Hau da, La Resistenciako galdera mitiko horren hemengo bertsioa. Bale, banik gutxi. Ados? Gitarra honek 70 euro gehi sokak, gero beste sokaren bat, zejillak eta puak eta bar, baina esango nuke beste 3 gitarrak gurasoeko paritu izan diziatela beti. Ados. Urte betetzean, edo gabonetan, edo la. Ados. Eta azkenekoa oso merkea etzan, baina bueno. Eta zein da zure gogokoena, edo markakoak diren, edo... Donostin Yamaha bat daukat. Yamaha gitarra honak ditu. Yamaha gitarra honak ditu. Eta gainera, hau Eko bat da. Eko uste marka italianoa dela, esan diatenez. Ados. Eta, klaro, ez dakit berez hau kaskatua dagolako den, edo horrelakoak diren, baina alde izugarria nabaritzen dut. Bai, hau eskaxago igual, ez? Bai. Baina, soinu aldetik ala jotzeak orduan? Soinu aldetik. Ja, bai. Zan daiteke, azkenean, eta geho egingo dezu, hau kuriosidade utxez, bueltatzen zarenean berri salduko dezu horri italian nonbait, edo bueltan ekartzeko asmoa dezu? Galdera hona da, ikusiko detea, datozen asteetan, hilabetean, soinuak hobetzen duen, ze lagun batek azen luzian agian zela, gitarra oraindik soketara moldatzen nahi zala. Izan daiteke, bai. Hobetzen baldin badu soinuak, saiatuko naizela ematen. Hortaz, gastatuko 70 euro, gehi, segurenik 50 euro eramatea, hortxe. Esateuak erbitzek asko igertzea dela, hori akustika merke batetik on batera desente nabarmentzea dela, eta Aimarrek esateu gama altuko Taylor bat probatu ondoren beste guztia mierda bat irituko zaizula. Trust me. Ni esan ez da bat ideaik ez gitarra dan hori, ni elektrikatan pixkat gehiago moitzen naiz. Esateu komentaristak igual sokan kalibre izan daitekeela. Igual
kalibre gehiago edo gutxiagokoa jarri dizkiozu edo ez dakit. Ez dakit, gomendatu zizkidatenak izan ziren, fidatu nintzen, eta Ados. Eta esan duzu puak erabiltzen dutula, ez? azken aldian ez. Ez, ja, Leheno bai, azken aldian ez. eskuakin normal jotze duzu, ez? Bai, bai gustorago sentitzen naiz. Bai, nik uste, hori, akorde gora bera emateko eskuakin komodago dala puakin baino, ez? Bai, eta gainera gertatu zitzaidan, udar honetan eman nuen lehenengo kontzertuan, Groseko jaietan izan zela, kanta pare bat puarekin jo nahi nitun, baina hurrengoak ez, eta gero puarekin ez nekin zer egin, eta deseroso hain zitzaidan, eta esan nun, mira, hemendik aurrera, puarik gabe, eta listo. Arazo bat gutxigo. Bai. Aipatu duzu igual zure talde gogokoenak eta hola, baina aipatuko zenuke igual influentzian bat, edo ustezu badaukazula influentzia zutenen bat, adibidez, nik entzun dudanagatik Anari toke hori ikuste dizut, kantatzeko eran igual. Bi esango ditut, eta bat da Russian Red, bere lehenengo diskoa. Vale, sonatzeit. Nik uste garai horretan edo erabaki nuen gitarra jo nahi nuela, edo justo hasi berri nintzela, eta eragin handia izan zuela nigan. Eta Anari oso berandu deskubritu dut, duela urte eta piko, 2 urte entzuten hasi nintzela. Ados. Eta nik uste ere azken urte eta pikoan nire kantatzeko modua eta idatzi ditudan kanta batzuk ezberdinak direla, eta baliteke horregatik izatea. Beste kolore batzuk edo beste egitura batzuk, beste errima mota batzuk ezagutu ditudalako, eta konturatu nahizelako hori ere aplikatu dezakedala nire kantetan. Leno oso egitura itxiak egitea nuen gustoko, zen nire burua horrelakoa da. Baina bai, agian bai. Ados. Guazen nahi badezu berriz euskal musikaren egoerakin, ez daukat igual, dauzkat hemen galdera batzuk, adibidez, ez dakit, kantaren bat daukazu, hau igual zailagoa da beste kantak baino, akorde espezifikoa dagolako, edo ritmoa dagolako, edo abar? Eske nik akordeak ikusten balen baitut ez ditudala ezagutzen, ja... Edo, esan nahi dut, zuk jotze dituzun kantetatik, baldagon kantan bat, esatezula joa, hau igual kanta hau espezialki zaila da, edo bai gitarra jotzeko eragatik, edo ahotsagatik, edo... Baina beste talde baten adiozu. Ez, zeureak. Hau da, igual berriz planteatuko dizut galdera. Jotze dituzun kantak erra esateat zeizkizu bai ahotsa eta bai gitarra, ala batzutan zailtasunen bat edo daukazu, en plan, joe. Batzutan zailtasunak ditut. Bai, akorderen bat ez dudalako guztiz menperatzen, baino hala ere hori izan behar duelako, edo hori izatea nahi dudalako. Edo ahotsa momenturen baten mozten zaidalako, edo bai, gertaliteke. Saiatzen naiz egiten zerbait nirea denez ez, eta niretzat denez, zerbait erosoa egiten, baino, bai, gertaliteke. Vale, guazen berriz ere lokatzetara. Venga. A ber, zuk nola ikustezu euskal musikaren eszena momentu hontan, orokorrean? Galdera oso zabala da, baino ondo ikustezu, gaizki ikustezu, ahultasunak ikuste dituzu, edo ez? Begira, nik oraindik tesiaren analizia ez dakat eginda, pixatu rutinago, oraindik urte bete geratzen zait tesia amaitzeko, baina azken 5 urteetan edo iruditzen zait gorakada handia egon dela. Beti ere esaten dut zirkuito komertzial batean, euskarazko musikari dagokionez sekulako igoera egon dela. Ez ditut datu zehatzak eta agian norbaitek esango dit ez dela hala, baina iruditzen zait indarra hartu dela euskarak pop musikan eta beste estilo batzuetan. Geho baita, nik uste gauza positiboa dela, azken aldean Euskal Herri mailan daukagun zure perfil hau, ez? Neska kantautore desentea ateatzen, izango nuke igual Izaro izan zela lehenengoa edo
garrantzitsuena, baina gero horretorri dira Olat Salvador, Eskakaitanetik eta baita Idoia Zurmendi, zu, baina hor egon da mugimendua torrez, rollo hortan. Nik hor bai ikusi doala desentego mugimendua. Bai, nik uste dut izaro izan dela adibide neska eta emakume gazte askorentzat. Eta niretzat zehazki Olat Salvador ere erreferente da nola baitez, ze azkenean berak zekan bere lanaz, gero Eskagaitanen sartuta zegoen, eta une batetik aurrera esan zuen, joe, nik ere nire kantak ze, Eskagaitaneren ere komposatzen zuen arren, orain bere kantak dira. Ja. Bera da guztiz biluzten dena kontzertu bakoitzean edo diskoa sortu duenean, ez? Eta niretzat, ostras, inspirazio handia izan da. Esan. Eta hori zuk esan dezuna, ez, neska gaztentzako ere irudi hori eukitzea garrantzitsua da, ze egia da musikan mundua beti izan dela hori gizonezkoen mundua beste espazio asko bezala, baina musikana bai dela igual espezialki oso maskulinoa izan den leku bat, eta alde hortatik bai dela positiboa nik uste azken urteotan dagoen boom hau, eta hori alde hortatik ondo ikuste bai. Bai, askotan egoten da eztabaida, ez? Mutilek edo zer gauza egin dezaketela eta animatzen zaiela, eta neskak beti ez dezu atentzioa eman behar, o lasai ibili behar zea, tal. Eta gogoratu dut, EH-ko 3. mailan klasekide batek eta biok eman genuen lairpa jo genitun. Aizaizu pixkat interneta juten, haber bueltatzean, bai. DBH 3 esan dezu, lagun batekin intzen dutela zerbait? Bai, DBH 3. mailan ondo da, ja. Ikasturte amaierako festan, hori lagun batek eta biok jone genuen, eta hasieran jendeak barrin zegoen, nola joko ez zuek, tal, gainera zure kantak ez dakiz zer. Baina, beti, urtero, zegoen mutil kuadrilla bat, jotzen zuna, oso gaizki jotzen zuna. Gainera, seguru punka jotzen dutela. Bai, taldeko bat nire laguna da, eta sentitzen dut, eske. Ez, gaizki jotzen zuten, gaizki kantatzen zuten, eta alare zeuden, eta beraiei inorketen esan, baina nola joko ez. Ja. Ez dut esan ondo jotzen unik, ondo kantatzen unik, baizik eta guri, azkenean, neskak izateagatik barrin zigutela, eta beraiei animatzen zietela, ez? Berai, espazio publiko hori, eskolako espazio publiko hori, beraien azelako, bere ganatuta zekatelako, eta guk borrokatu behar izan genuen. Eta hori, injustizia da, eta iruditzen zait, izaro Olat Salvador edo Idoia Zurmendi bezalako adibideak, edo Anari bera, Anari gertatzen dena da ez dela horren komertziala izan, ez? Eta horregatik batzuk berandu iritsi gea beraren musikara. Baina garrantzitsua dela. Eta orain 13-15 urteko neska batek gitarra jo nahi baldin badu, kontzertu bat eman nahi baldin badu, inork ez diezaiola esan, ez, nola joko duzu. Ja, normalizatua dola igual, ez? Bai. Espero dut, eskoletan ere ala izatea. Ja, jakintzazu. Hori, aipatu ez igual, Anari ez dela komertziala, iruditzen zaizu orduan, igual izaro eta hauek badukatela toke komertzial hori, ez? Eta ean horregatik entzuteila irratian. Bai, baina toke komertziala bi modutan sor daitekela iruditzen zait, bat bilatuta. Ados. Eta bera zuzenean zure konposatzeko modua horrelakoa delako, ez? Era, gogoratu dut leno esan nahi nuena. Vale. Eta da, liburu oso bat irakurren musika de mierda deitzen dena. Ez dut autorea gogoratzen. Bilatuko dut momentu baten, Bai, lasai. Musika de mierda. Carl Wilson. Bera kritikoa zan eta bar. Eta liburu honetan, inglesez idatzita ona, azaltzen du gure belarriak ohituta daudela musika mota batera, ez? Eta horregatik
askotan alternatibo gisa sortu den zerbait, komertzial bihurtu daiteke belarriak ohitutzen juten direlako. Eta agian hasiera batean gustoko ez duzun zerbait, izan diteke, besterik gabe arrotza egiten zaizulako, hori gertatu daiteke ahots motekin, heavy metalean, edo instrumentu berri batean, ze gitarra ere euskal musikan, euskal kantagintza berrian sartu zenean arrotza zan, eta asko ketzuten ion hartzen euskal musika bezala, gitarra etzelako bertako musika. Etzelako trikitisa, ez da? Eta trikitisa ere gero eratorri zan, ez zan berezko. Baina, bueno, beti horrelagoaz, ez? Baina hori, orduan, nik uste dut askotan komertzial bihurtzeko besterik gabe dela musika mota horretara ohituta gaudelako. Eta beti ere da zirkulo bizioso bat, ez? Ze ohituta gauden horretara edo ohituta gauden horri indarra ematen jarraitzen baldin bazaio, beti ibiliko gea estilo berbera entzuten, ez? Eta kanpo geratuko dira beti beste batzuk. Orduan, zein goazen irekitzea bideak, beste estilo batzuei belarriak ohitutzen juteko. Ze bestela, ez baldin badegu saiakerarik egiten, kanpoan daudenak beti jarraitu dute kanpoan, eta beti jarraituko dute arrotz izaten. Eta, bueno, iruditzen zait gaur egun dauden baliabideekin badagoela modua, ez? Bai, gaur egun, eske kontsumoa ere 30 urte batzuk, tesia 30 urteetan egin dezula kontuan hartuta, baina 30 urte hauetan kontsumo era nola aldatu den ikusita ere, claro, gaur egun, igual orain dela 30 urte irratia bakarrik zen eukan musika berria entzuteko, edo diskoak, edo kasetak erostea, baina gaur egun klik batera zaude, mugikorrean daukazu, eta nik uste kontsumoerak aldatu izanak alde batetik desente bide irikitze ditula musika berria lortu nahi duen antzat, baina bai gelditu nahi izan dezun gauza batekin, eta behin ja musika batera ohitzen geanean edo estilo horrekin jarraitzen degula hori, nik uste hori bai dela, eta berriz etorri jungo naiz nire pixkat gazteago kritikara, adibidez, orain dela 10 urte edo zenbat talde zeuden, hori ez, ska, rock, rollo hori egite zutena, agian Betagarri eta Esianen arrakastatik ez, da zenbat talde gazte sortu ziren hor, eta ez dago gaizki normala da, esan nahi dut, ulertu dezakedan gauza bada, baina pena emate hitze, azkenean nik igual undergroundeko musika gehiago entzute dut, metala edo stonerra, edo horrelako estiloak, eta ikustet badagoela baita ere merkatu bat Euskal Herri mailan estilo hientzako, baina ez dut ulertzen exactamente zergatik ez ditugun entzuten gaztean edo horrelako irratietan. Bueno, ulertezaket ez delako mainstreama edo, baina nahiko nuke jakin zure iritzia pixkat mainstreama eta undergroundaren hori linea hori non dagoen edo ez dakit ondo ai alna izen esplikatzen. Bai, niri gertatzen zaidana da, eta ez bakarren gaztean, baizik eta edozein erakunde publikotan, ez? Jendeak nahi duena ezin dela mugatu gehiengo batek gustuko duen horretara. Politiketan bezala, eske azkenan politika publikoak dira. Bai. Ez? Minoriak ez baldin baditugu kontuan izaten, gure gobernuak, gure erakundeak, gure politikek ez diote erantzuten benetan gizartearen errealitateari. Orduan, nik uste dut erakunde guztiek bilatu behar dutela modua, bai, gehiengo horrek gustuko duen musika, antzerki edo dantza, ez, kasu honetan musika zari gara, musika hori programatzeko edo emititzeko, baina modu horretan baztertzen ari garela ez bakarrik talde jakin batzuk, baizik eta entzule batzuk ere. Eta zerbitzu publikoa garen enean, nola bait erantzun behar zaiela behar edo desira oiei. Ez dut uste erresa denik, baina iruditzen zait egin behar dela. Argi dago ez dela erresa, ze nik, ez dakit ikusiko zenun Twitterren edo nik egin un tier lista, nik ez dut bukatu,
euskal taldeen tier list bat, ez dakit tier lista zer den badakizun. Hori da, taldeak kokatzea, esango genuke gradu ezberdinetan bezala, gure gustoen arabera, ez? Eta hor sartuta daude 300 taldetik gora. Eta, claro, entzun ditugu estilo pila bat. Entzun dugu popa, entzun dugu metala, entzun dugu kriston pila. Orduan, bai irutzea dela oso zaila estiloie guztiak ulertze dut ezin diela sartu adibidez gazteako programazioan. Eta zaila da. Eske debate zaila da. Ze, claro, lehen zuk esan dezuna, azkenean, euskaraz entzun dezakezu irratia, eta badakizu musika jakin bat jarri behar dezula jende gehiago erakartzeko. Adibidez, Miley Cyrus edo dena dakoa. Eta hor sartzea, adibidez nire iritzi pertsonala dela, irrati publiko bat den enean, uzet ez lukela igual funtzionatu beharko irrati pribatu batek bezala. Eta berdina igual EITB-rekin eta Konkiz eta horrelako programekin, azkenean ez dira programak uzet direla enpresa pribatu batek egingo lituzken programak, zenbat eta diru gehiago edo jende gehiago erakarri edo nik uzet helburua hori dela eta igual helburua ez lukela hori izan behar. Eta nola ikustiko dezuntzuk. Iruditzen zait, hor badaudela gauzak guri eskapu egiten dizkigutena. Izan daiteke. Azkenean inbertsio kontua da, eta geroz eta entzule gehiago, geroz eta aurrekontu handiagoa izateko aukera, eta claro, oso komplikatua da. Orduan, okerrenean jarrita, pentsa dezagun, bakarrik euskarazko musika jarrita, ezakit zer gertatuko litzateken gaur egun, badakit hasiera batean gaztea intentzio horrekin hasitzela ere. Gaur egun, zorionez, gazte gehienok, gazte asko jaio gara euskararekin, edo maila minimo bat daukagu, ez? Baina ere, ezakit zenbateraino jendeak jarriko lukeen gaztea soilik euskarazko musika egongo balitz. Ja, bai, hor ja sartzen gea kontsumo ohiturekin eta jende gazteak gaur egun entzuten duen musika ere seguraski ez da egongo igual oso erlazionatuta nik aipatu ditudan estilo askorekin, jendeak igual, baina hortan ere iruditzen zait gaztea ez dagoela beti oso fin. Adibidez, musika urbanoa eta traparen munduan orain dela gutxi hasi dira talde trapero euskaldunak edo azaltzen. Kostatu zaio eta jende gazte asko entzuten musika bada, ez? Eta fijatzen bazea reggaetoia ere oso gutxi entzutean gauza dela uste, gaztean. Beste ez duten... Euskeraz edo... Ez, internazionala esan nahi dut. Eta nik uste errealitate badela jende gazteak entzuteula musika reggaetoia eta tiportako musika. Bai, nik dakidala gazteak baditu ere lerro batzuk pasatu ezin direnak eta reggaetoian beste estilo askotan ere badaude kantak matxismo puntu bat daukatenak eta agian baliteke horregatik ez sonatzea horren beste. Baina bai traparekin eta baliteke pixkat berandu iritsi izana. Adibidez, eta bueno, adibide hau jarri berra dago, esan nahi Chill Mafiaren asuntoa, Chill Mafiak espaldu, esan nahi Chill Mafiak musika hori egin izan balu, eta espaldu izan zuen oi hartzuna bai YouTubeen, Twitterren eta bar, ez dakit gaztean fijatuko ziren. Nik uste dut gazteak ikusizula, hemen boom handi bat dago eta ezin diogu bizkarra eman, ez? Eta orduan barneratu zutela esango dugu gaztearen zirkuitora. Ni bat nator. Izan daiteke, ez? Hemen, esategu Ikerrek errentagarritasun kontzeptua baldin badao kultura eta artean garrantzie difuminatzen dala. Ja. Eta Akerbitzi Malagan esan omen zioten eskolan 50.000 euro behar dituzula radixuen amaitzeko tal cual. Bueno, hori iztakit Akerbitz nundik atadekan informazio hori eta imaginatzeat irrati ezberdin funtzionatuko dutela, ez? Nei Julen Telleriak esan zian gaztean paiolaik ez da hola. Nik piatu nahi dut Julen Telleriataz.
irrati publiko baten paiola egotea, joe, zakit, pixkat kutrea da, ez? Nik ez dut uste ez da, Ez. Egia esan. Bai Osea, dagola, ezagutu bai dudanagatik dagola, eta- zuk esan dezun igual kontaktu edo rollo hori, ez? Claro, jendea ezagutze baldin badezu, azkenean ateak irekitzea errasago da, ez? Hori baliteke bai. Esateko Aimarrek, la mala publicidad es la mejor publicidad, eta, bueno, bai, Chill Mafiak adibidez, bide hori jarraituko du, eta, en fin, sin más. Eta hemendik, ez dakit, etorkizun batea edo nola ikustezu asuntoa, ez dakit. Eta adibidez, nik bai ikusi detela, azken urteetan gaztea beak ere, entidade bezala, haidila gauza berriak iten saiatzen, adibidez, zu loran egon zinen oindala gutxi, da hori azkenan gazteak antolatutako zerbait da, hiru damatxoekin, ez? Eta bai iruditzen zait positiboa, hori, interneten edo aidila bilatzen, esango nuke, presentzia gehiago, ez? Bai, eta hor ere adibidez euskararen aldeko apustua egiten dute eta eduki asko sortzen ari dira euskaraz gazteengana iristeko, niretzat garrantzitsua da. Nik ere esan behar dizut pertsonalki batzuetan nahiago dudala irratia piztu eta musika egon dadila eta agian nahiago dudala Miley Cyrus egotea eta ez esatari batzuk entzutea, baina nire kasu pertsonala da, ulertzen dut irrati radio formula dela azkenean eta entretenimendu programak ere beharrezkoak direla. Baina bai, iruditzen zait, sareetara egin duten hurbilketa euskara aldetik, eduki aldetik, teknologia aldetik nahiko interesgarria dela. Bai, gainera... Esan. Eta, bueno, bidea irekitzen ari direla ere euskaraz gauza gehiago sortzeko. Eta hain justu iruditzen zait ere, datozen urteetan, euskaraz egiten den, edo, gero eta estilo gehiagotan entzun ahal izango dugula euskarazko musika, ez? Eta hori da estereotipo bat hautsi izana. Eta hori da ere, konplexu bat daukaguna euskaldunok oso barneratuta. Gauza batzuk, beti esan digute, euskaraz ezin da ez dakit zer egin, eta nik uste dut barneratu izan dugula. Eta azken urteetan, azken hamarkadetan ere, gero eta estilo gehiagotan sortzen da euskeraz. Eta iruditzen zait oso aberasgarria gure kulturarentzat eta gure hizkuntzarentzat. Eta bide hori jarraituko dugula iruditzen zait, espero dut. Bai, nik hor ikusi aldeten arazoa da, azkenean, hori ez, betiko arazoa, ja, ipatu eguna behin baino gehiagotan, claro, estilo askotako taldeak daude, baino talde horietako askok igual, taldea serioa gatu nahi baldin badute edo, claro, nora jo dezakezu, ez baldin baduzu, adibidez gazteak eskaini alduen plataforma hori edo trampolin hori ezin baldin baduzu aprobetxatu, adibidez, nizer dakit, jaza egiten nahi zalako, igual beste leku batzuten moitu hartzea, eta ez dakit, iruditzen zait, hemendik urte batzuta hori arriskutsua izan laitekela. Estilo asko egongo direla, baino egongo direla, eta bueno, ja, gertatzen nahi da, eta igual historia osoan zehar gertatu da ez, baino makrokontziertu hau dauzkagu, milaka eta milaka pertsona daudela talde bat ikusten, eta gero igual, zure Etxeazpiko tabernan dago beste kontzertu bat, eta dago, kantatzen nahi dena, eta tabernakoa, eta beste lau. Eta ondo da hola, baino, zakit. Claro, baino, nik hemen ere uste dut autokritika egin behar dugula, bakoitzak musikari bezala ez, eta onartu beharra dagoela. Ni, oraintxe ez naiz gai, gaztea ezan nire lekua. Oraintxe bertan zeratik, zen nik ezin dut bete 300 pertsonaz, ez dira 300 pertsona etorriko ni ikustera. Eta gazteak bai egiten du apustua musikari berriengatik eta, baino beti nolabait publikoa izan da ere, eta espektatiba batzuk eta helburu batzuk izanagatik, beti minimo batzuk betetzen dituztenak kalitate eta kantitateari dagokionez, ez? Orduan, tristea izan daiteke, baina bazuk jorratzen baldin baduzu musika estilo bat edo zure musika zehatza, agian gaztea ez da zure lekua. Gazteak ere egin behar duela apustua beste estilo batzuk sartzeko, baino
bakoitzak ere egin behar dula Bai, a ber, adibidez, gogoeta hori. brutal death metala igual ez da gaztean entzun beharreko musika, bai, hori nik euler dezaket. Baina ez dakit, adibide bat jartzeatik, Lier taldea imaginatzet ezautuko ezula. Lier iruditzait talde gaztea, talde oso potentea, eta talde oso ona. Eta adibidez, bada talde bat nik faltan botatze dudana, gaztea bezalako irrati baten, iruditzait euki beharko lukela tarte hori. Eta adibidez, bai hori, zuk esatezuna, igual estilo oso konkretua egiten nahi baldin mazea, hor uler dezaket igual, ez piztea gaztean interes hori, baina adibidez, zure kasuan, eske zergaitik bete behar duzu lehenengo 300 pertsonako areto bat gaztean entzun alizateko zure musika, ez dakit, azkenean, igual jarriko balut ez zure musika gaztean tartea hemen, jendeak esako luke, Marina Landa bajungo naiz bere kontzertura hurrengoan, ez? Eske hor... Bai, baina nik ulertzen dut beraiek ere nola baiteko ziur, ezakit nola esan, zerbait behar dutela. Tiro fijoa jutea nahi dutela igual, ez? Edo... Apostua ez dute itxuki egingo horrela besterik gabe nik uste, Ja. Nik uste, eta nola bait logoa iruditzen zait ere, ze azkenean erantzukizuna daukate gizartarekiko zentzu guztietan. Eta hori nik uste dut kontuan izaten dutela. Esateu Aimarrek, beak usteula, gaur egun artista eta musikariak betiko medio tradizionaletaz duten dependentzia gero ez da txikiagoa dala, lehen aipatu dugun interneteko zeatik agian. Eta lehen jendeak zure lana entzuteko zuen aukera bakarra telebista irratia zela, eta gaur egun, geroz eta libreago, eta kakotx asko jarri ditu libreago hortan, baina geroz eta libreago garela jendearen gana iristeko, ez? Hori bada bai, igual internetaren eta sare sozialen abantaila, ez? Jende asko dagoela baita ja sare sozialetan sartuta. Ondon, Justu, badirudi jundela momentu baten hor interneta bai. Ea bueltatzean. Ja, Palermoko interneta. Junda. Ez errez? Oin bai, oin uste... Nahi badezu atera eta sartu zaite. Zateu, gazteako hackerrak sartu die. Aterako naiz, Vale, atera eta sartu nahi badezu, a ber. Doble teo. Kamara ona eta kamara eskaxan. Plan... A ber, orain? Ondo, orain zemuz. Oraino beto, bai. Orain berri zentzute izut, ondo entzute izut. Bueno, teriatzari ginen eta, Nola? Junda berriz. Ai, ze pena. Ze ja, justu, ja orduta 25 goaz. Ze moduz? Gustora zaude edo... Gustora, jende ez? Bai, nire limitea ordut erdi izan hori da. Eta nahi nizun hain bukaeran pixkat zure tesiagatik itzein, baina ez dakit ahalko dugun zure internetakin. A ber, oin itzizazu, a ber? Ai, ze pena, ez toa ondo. A ber... Ez que ez dakit zegin dezakezun, igual... Segundu bat, Bai, lasai. Bintzat. Oain uste tobeto entzute... Lasai. Baina, probatu ea zeo zegin dezakezun, lasai. Vale. Akerbitzek dio, guztizado, zergaitzik Euskadi gaztean sonatzeko nahi hori, Padlitxik esaten zuena bai dela magikoa, kase horren maketa eskurik esku eta hau dago heldutzen bere auzora, bai a tiempos,
Jo, Akerbitz, ze boomer gelditu zaizun hori, Eta Imarrek dio efektua emateko gaizeala hotxari brutala. Ja te digo, hau. Bueno, a ver, beste garai batzuk, ez? Beste garai batzuk ituan. Gaur egun ahoz ahokoan ikuste bihurtu dala pixkat sare sozialean rolloa, ez? Oain ahoz ahokoa izan beharrean, badek WhatsAppetik eitxek ahoz ahokoa, ez? Da alde hortatik zabalkundea asko zobea izan lehikeik. Ez? Bueno, a ver, hemen berriz zehose gertatukok. Berriz etorri gaituk Ibal doblera, así que una pasatuko nauk. Eta hemen berriz hartzeanean Marina etorriko gaituke azken eszenara. Eta, baina jo, gustora. Marina, bueno, gero behaire esan gozoat, baina oso elkarrizketa interesantea iruditzen zitek. A ver. Musika fisikoa zen garaia, hori da. A ver, hemen bueltan dator. Orain Nola? Ez hilda, jo, ez pena. Ze pena. Bai, ezin dut zer egin, Bai, lasai. Ezin dut zer gehiago egin. Orain, justu hobeto entzun dizut. Baina, hau, bideoa pixkat trabatu zaizu. Así que, bueno, nahi badezu hemen utziko deu. Eta pena da, ze nahi nun hitz egin zure tesiagatik pixkat. Tesiaz. Itxaron, oain ondo doa. Venga, guazen saiatzea. Venga. Hori. Berriz hil arte. Hori, zure tesia da, haize analizatzen azken 30 urtetako euskal musika popularreko letrak, ez? Hori da. Eskurtsoa egiten letren irakurrekin. Gaztean eta... Jonda berriz, itzepena. Ez que, hau da, internetetik elkarrizketak egitean txarra azkenean hau da, ez? Batzutan arazoak izan noi ditula eta pena bada, baino... Bai, ze, ahotsa bakarrik badet ondo entzuten zaiz? Bai, momentuz, bai. Oin berriz geizki entzun da, así que ez da igual, ez da kamaragatik izan. Nik uste dela hori, interneta batzutan hobeto, bestetan eskaxago. Vale, bueno, bilenean egingo dugu beste bat. Vale, ados, nahi badezu egin dezakegu bigarren raunda, hori da, Fadlitxik esategu beste egunen baten parte 2. Perfecto. Eta nahi badezu amaiera emateko, nahiz da ez ikusi, ea kanta jotzeko ondo gelditzen, animatzea baldimazea. Vale. Eta ja raida antolatuko ez nun baitea. Gautxo hori ingo diogu raida. Vale. Ez da entuten junda. Pena bat. Baina, bueno, eingo dugu amaiera desenteago bat beste baten. Hori da. Eta, eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik eta ordu terdi hauek hemen gurekin egoteagatik. Oso interesantea onda, eta iruditzen zait gai polemikoak, baina interesgarriak ikutu ditugula. Eta hori, beste baten gehiago egite animatze baldin mazea, ingo dugu, bigarren rondatxo bat. Oski, bai. Ez que ez da ondo entzuten, dirudi mozkorra, justu robot mozkorra ematezun tarte hortan. Baina, bueno, bestela orokorrean ondo junda, así que ondo, nik uste kurioso gehatu dela. Primeran, ezerrez, aio, egiten zuten zaidan. Justu baina entzun zaizu, baina bueno. Vale.
Aio, Marina, mil esker pasatzeatik hemendik eta beste bat arte. Aio. Bai, laster arte, Aio. Eta, bueno, zuei hemen zaudetenoi, bueno, pena bat, interneta badakizuen nola dan, batzutan nolako gauza gertatze dituk. Baina, bueno, espero interesante iritsiko zitzaizuela, eta hemendik, bueno, YouTubeen ikusi dezuen hoi bideo hau, edo Twitchen ontzaten hoi, denoi eskerrik asko, eta talderema baldin maukazu, eta gitarrizketa baten parte hartu nahi baldin mazu, gitar jolea baldin mazea, animatu, torri gitarrizketa batea, eta earki pasatuko deu Marinakin bezala. Eta hoxe, beste gabe, eskerrik asko, eta beste bat arte. Aio, bihar bi bazueken arratsaldeko 6etatik aurrera ikusi ahal izango nauzue. Aio!